Zokinak, zelan zaudete? Kaixo. Ondo, baina aspertuta nago. Zergatik, gau berezia da, eta gau beltza da. Gainera, ilargia betea dago. Zer egin du? Beti bezala jendeak berezketa asko egiten du gau honetan ospatzeko. Eta hau, ospatzea ez da posible. Hori da, aldaketan bat aldea izango dugu eta. Aizu, Ander, izan ditu. Zer erosi duzu gau honetarako? Ilorde bat, eta zu? Ni maskara zombi zelako triste. Aizu, hori entzun duzu? Zer? Zilik gau, entzun. Ez duzu ezer behar. Ez erosi. Ez konsumitu. Egia da, sistema topatik hartzera. Gora gaur beltza.